zure talde guztiak batea, bost talde ezberdinak guztiak, toki berdinean egotea eta hori espazio berdinean, oso interesgarria dela, azkenean, nahiz da, bakoitz, oza, norbera, fizikoki, talde bakoitz baten integratuta egon, eta, bueno, ez dugu ikusten zehazki segiten duen bestia, baina, bueno, alde zula batetik bestia ibili, talde batetik interesgarria da, ba, norberan ezagutza, ba, pixkat zabaltzeko. Nire lehenengo esperientzia da horrela, ze nik egin esan da nik ez dut, ozea, ni biti izan naiz kasetaria idatzizkoa, hori nik ez dut, hola, zuzenen jarritu inoiz, ikusentzunezkoa produktuen prozesua nola da, ba, gidoia dola, hau dola, dan, ez da? Hori jendea entzun da gatik, esan du, ba, hori, igual dana batea izan dela pixka aziran zoramen bat, ze igual gehiagoak ba, lehenontik jasi berko zuela, porque adazkenen talde asko egon geha gidoian zai, orduan horrengo pare egunetan gidoia egon da topera eta gu berriz ba, pixkat espektante esaten dana, ikusten. Baina nik usten dana batean jartzia, ba, interesantia da, azken filen el taller honen helburu dara bai, dano batea integratzia eta aberse musko zehatetzen da hori. Lehen esan bezala, nik nire lehenengo aldi alako gauzak iten dela, orduan pixkat momentu batzutan sentitu naiz oso ez jakina, sentido askotan, zen ni teknologikoki da horrela ez naiz oso aditua, oso ez da gutxi jore. Eta hori, darun nire taldean sozialen, ba, bai, ba, beti ezkazu zure Twittera, zure Facebooka, akazu, ba, zure lagunakin, hori, beti gola bateko, baina ez erabiltzeko profesional bezera. Eta orduan, erramenta horiek nola erabiltzen den profesional bezala, oain ezin ez ikasten, eta ari esan asko harritu dira, ozera, enun uste horrelako oi hartzuna izan zitekenik, zera, ozera, enpresa munduan, enpresa edo erakunde edo, bueno, bai, talde kasan ere, eta komunikazio estrategia hau nola sortzen, eta hori alde bat, ozera, momentu atzuna zentu nahiz, komo, jo, zeite dut hemen, ozera, nik ez dut zer aportatzen, zer ez dakit, baina, bueno, baina ez, ozera, beste dut, bueno, a ber, ba, nokizat zerbait, ba, zure ideia xume horiek, ba, bari, iten nizue, ba, bueno, badak, ah, babitu, ba, eki guatu zutuko, ba, bueno, hori nik eban aki, baina, bueno. Eta, aparte, oza, oso guztu da, ze, talde, dana oso ondo, dana oso, oza, elkar laguntzeko, dintzitzu nire garpe gitzarri jartzen, eta dana, ba, hori, oza, arrespetu guztiakin, eta, ba, hori, oso guztu da, eta, bueno, bani, gehien bat, oza, hainez ni jasotzen pila bat, nik eban baino gehiago gehiago esan, baina oso guztu da, oain erteko lanakin.